Gaur berriz ere eta beste behin ba, Nafarroan Euskaraz bizitzeko eskubidearen kontrako epai bat, erabaki bat edo eraso baten berri jakin dugu, ez da? Horengo honek, ba, pasaren urtean, Iruñako udalak hartu zuen erabakiaren kontra egiten du, Iruñako udalak hartu zuen pasaien urtean bi aurrezkola gehiagotan euskarazko murgiltze eredua e, zabaltzeko erabakia eta gaur ezagutu dugun erabaki horrek ba zuzen ere Iruñako udalak hartutako erabaki horri edo hori izan du e, jomuga guk eta hemendik e, erabaki horrek duen balioa eta garrantzia azpimarratu nahi dugu izan ere E Nafarroako herritarrek bertako hizkuntza ikasteko eta bertako hizkuntzan bizitzeko duen eskubidea bermatzeko urrats garrantzitsua eta esanguratsua izantelako pasaden urtean Iruñako udalak hartu zuena. Are eta gehiago jakinda urtetan 03 bitarteko umeek bazterturik egon direla eta mugaturik edo zailtasuna hundiak izan dituztela Euskarazko murgiltze ereduan e, jarduteko. Orduan gaur hemen e, bildugaren e, erakunde, eragile eta norbanakok Iruñako udalari babesa eskaini nahi diogu eta eskatu ere aldi berean ba, etorkizunean urratsak ematen jarrai bide edo norabide berean. Zergatik ukatzen jarraitu euskara ezagutzea? ez alda hobe gehiago jakitea, herritarrak diskriminatu egiten ditu administrazioak euskaraz ikasteko aukera ukatzen dienean. Eta horrek desberdintasun sozialak erreproduzitzen ditu. Batzuk besteek baino ezagutza gehiago eskuratzen dutelako. Nafarroako instituzioei beraz eskubideen bermerako erabaki sendoak hartzea exagitzen diegu babes juridiko egokia emanen digun legea barne. Amaitzeko, kasalitatetan ez dugula siniste esan nahi dugu. Aurrezkolen matrikulazio garaia ate dugun momentuan plazaratu du epaitegiak hauzia, helburu argia dute. Herritarren artean ezin egona sortzea. Herritarrei adirazi nahi diegu Zorionez, aurten martxoaren batetik amabostera, irunean haien txikiak aurre eskolan Euskaraz matrikulatzeko aukerak inoiz baino handiagoak direla. Eta hau guztia posible dela urtetan jende andana, andana batek egindako ahal egin txalogarriari esker. Gauza korrela, aurten donibanen, arrosadian, arrosa arrotxapean, txantrean, alde zaharrean eta sanduzelain Euskaraz matrikulatzeko aukera probeztera deitu nahi ditugu. Gehiago jakitea etorkizun arrakastatxuagoa lortzeko oinarria delako. Matrikulatu Euskaraz! <tutu>